Armiarmaren zarea brotatzen dut. Jendea laguntzen diot, eraikuntxetatik ibiltzen naiz, mozoratuta nabil. Armiarma bat sustatu nau, general bat hildit nire itona. Nor naiz? Eta asmakizunan esango dizuet. Laien ikasi duzu? Ba, benga, bota. Gogoratzen duzuna bota. Jendea jaten du. Bi puñetan ateratzen naiz. Otsoa! Ez dezu gehiago gogoratzen? Pues esan nor naiz. Nor naiz. A ver. Otsoa! Bai! Bi belarri kanbia dituen. Lazo morea daukat. Nire trajea morea da. Nor naiz. Huele gaude! Lumbrizo! A ver, ba. No, esan. Delsi. Egurezkoa naiz eta gezurrak esaten dituanean txudurazten zen. Nor naiz? Piloto! Oianeko alegea naiz. Nire eta hilda. Nire oso gaiztua da. Oianean bizi naiz. Bilagun ditut zein naiz. Animaliak asko maite dute. Zabar bat januen eta bertan gekitzo nintzen. Nor naiz? Txurdura biltzen zaio eta egurezkoa da. Egun batia betzetik alderen zuen eta gare baten barruan agertu zen. Nor naiz? Gustatzen zait asko negua, egiten dut magia, zerreko urdina daukat. Egiten elur pampin bat, nor naiz? Berdea naiz, handia eta indartsua naiz, galtzak morea ditut, gazten kontra borrokatzen naiz, zer nor naiz. Gatu bat naiz, hitz egiten dut mosketeroa. Gerriko bat dut, gerrikoan espata bat dut. Botak nariak ditut, nor naiz? Laugarreneko motil bat, orain esango dizuet asmakizun bat, erne eta entzunea asmatzen dezuet. Nire pertsonaia motxila eta espata bat ditu, zapata beltzak ditu, erabiltzen ditu, eta bere laguna txakur bat da. Txakurra elastikoa da
txikitu daiteke. Nire pertsonaia indartsua da eta jendeari laguntzen dio. Ausarta da. Eta alaia ere bai. Bere idea luzea da eta horia. Laminaren bezain luzea eta horia. Norma. Zazpi. Ni nahi gara ez laugarren beko ikasten bat, eta asmakizun bat izango dizuet. Neska bat naiz, gorrik jantzita nabala, oso jatorra naiz. Txanoa, marrubi bat izango dira daukat. Nor naiz? Ile horia daukat. Kapa hori bat daukat, eta monaren etxera nori naiz? Nieneko naiz eta deskripzio bat esango dizuet. Nire pertsonaia Transilvanian bizitzen da. Nire ustez oso zaila da. Konde bat da. Eta eguzkia ematen badio hiltzen da. Nor da? Maskota bat, dragon bat dela lagun bat. Kotxeak agurezkoak dira eta guztiak arizkoak. Burutara jorazten dute. Bere lagun horrenak pedreta beti dira. Zein nahi? Zerrena bai naiz. Armadura horia eta goria dut. Nire lagunak superheroei ere dira. Nik eta nire lagunak ospitalde jatzen gara. Zein naiz? Asmakizun bat ezako dizuet. Oso gaztea da eta lagun asko ditu. Maltxur batek eta bere laguntzaileei antzilotu zioten. Nor naiz? Beste pizka. A ver, horti. Bai. Igeri egitea gustatzen zait. Nire laguna arraiba da. Eta prinsipe bat gustatzen zait. Zein naiz? Bai. Kafe berdea zaukat. Nire laguna maitagarri bat da. Nor naiz?
Oso azkarra da, eta gaiztoak oso azkar harrapatzen ditu. 1897an sortuta izan zen. Ara? Ara? Eta laugarren leko Putinio. Eta... Eta deskripzio bat egin dut. Superheroia da. Mailu bat darama. Ile horia du, eta oso engantzua da.